Arratsaldeon. Ongietorriak aurtengo urteari dagokion aizkenengo ekitaldira. Gaur gaineaz nik uste dut ekitaldi benetan potentea daukagula, eta lehenik eta behin eskertu hemen gure artean izatea. Gaur bazion ekitaldi ugari behasainen eta inguruan, da zeuek hemen ikusteak poz handia ematen digu. Urteko laburpena pixka bat eginez, laburretio joan naiz, lasai. Urtarrian hasi genduen temporadea, urtarria matematikaren bila zikloarekin. 5 hitzaldi izan genitun bertan, Alfonso Jesús Población, Pedro Alegría, Francisco González, Jone Apraiz eta Idoia Marauri, EHUkoa baitare, eta Urtzi Buig, Malagako Unibertsiadekoa. Martxo potente izan genduen aurten, alde batetio Pedro Miguel Etxenik izan genduen bertan, Fernando gaur hemen daukegu, gero aurkezpena behakingo do, Fernando Plazaola ere bertan izan genduen, eta baitare Pablo Martínez Laje gurekin izan genduen holtza hontan. Gero ordizia joan ginen, eta ordizian 3 ekitaldi antolatu genitun, Juan Tomás Hernani Satlantis enpresakoa, Urdaneta Euskal Satelitearen aurkezpena egin zigun, Joseba Alonso izan genduen baitare, geure aurten publikatu dugun liburuaren berri emateko. Ez naiz guatzen zen gehiago izan genduen. Elordi bai, hori da, Elordi izan genduen ere, eta hitzaldi benetan interesante izan genduen. Eta orain hemen behasainen bukatu dugu, ziklo hau, eta iruditzen zaitere ziklo potente izan degula. Alde batetik Azubiaga izan genduen, genetikaz hitz egiten, izan dugu baitare Joseba Alonso berriro liburua aurkezten, eta baitare izan ditugu bertako ikerlari eta ekintzaileak Naike Salvador, biodonostikoa, izan gendun baitare Julen Mujika Anpokoa, eta, galtzen nahi nahi bat, Bai, hori da, Amaia Iturrioz Lortekekoa. Eta gaur bukatzen dugu ekitaldia Txema Pitarke eta Fernando Plazaolaren azalpenarekin. Eta, bestaldetik baitare aipatu, hainbat erakusketa antolatu ditugula, eta urtero bezala gure liburua aurkeztu degula. Eta, gero hor salgai dago, 5 euroren truke hemen daukezue, Goierri Mugarriz Mugarri izenekoa, 6. alea da, Lemniskata Kaierako 6. alea. Eta beraz erosine behazue, gero hor daukezue. Eta, nik uste dut bakarri bukatzeko, eskertzea etortzen zeaten guztiei, hitzaldi hauetara, eskertu baitare udaletxei, bai Beasaingoi, bai Ordiziko eta bai Lazkaukoi jartzen diguten dirua, inguruko enpresak, Orklieta, diruz laguntzen digutelako, eta besterik gabe, nik uste dut bukatu behar dudala, zuen txanda lehenbailen iristeko. Eta eskertu baitare, aztu gabe, Euskal Herriko Unibertsiadeko Zientzia eta Teknologi Fakultateak ematen dizkigun erreztasun guztiak, eta batipat, Fernando Plazaola bezalako persona bat gure inguruan laguntzen eukitzea gauza handia delako. Beraz, eskerrik asko, danon izenean, eta orain zure aurkezpena tokatzen zaizu. Eskerrik asko, Jose Luis, eta egia esan plazer bat da, ikustea, nire ondoko herri batean edo ingurune batean zientziarekiko nolabait esateko irrika sortzez egiten duzuten lanagatik Lemniskatako guztiok, eta nik uste hori oso importante dela, eta ez dela galdu behar, belaunaldi berriek ere segitu behar dutela eta sartu behar dutela lan honetan, eta Lemniskatak egiten duen lana jarraitu behar duela, zen ikuste dut oso garrantzitsua dela. Eta gaur tokatzen zait aurkeztea, niretzako plazer bat da. Zeren egia esan Txemani oso hurbileko pertsona dut, eta gainenaz aurkeztu behar ditudan pertsona oso berezia da, zeren bi arlo aurkeztu behar ditut, bere bi arlo aurkeztu behar ditut, gehiagore badauzka, baina bereziki bat izango da zientziarena eta beste euskararena. Eta hemen datu batzu dauzkat, eta ez dut erabiltzen, Jose Luis bezala, sistema telematikoak ni paperera jotzen dut, eta orduan, non dagoen, hemen gauza batzuk komentatu nahi ditut, eta horretarako antiekoa jarri behar izan ditut, baina, esango dut, lehen da bizi, lehenik eta behin.
ez dute garrenik behar dena, segundo bat arritzen hitzen. Paper asko dauzkat, bai, beste papera. Esan behar dut, nik ezagutzen nuela Txema Pitarke, Zientzia eta Teknologia Fakultatera iritsi nitzenean, izan ere lehendabiziko momentuetan bulego berdinean egoten ginen. Eta Txema Pitarke azkenean fisikan lizentziatu egin zen, Zientzia eta Teknologia Fakultatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gerogo egin zuen doktoregoa, Pedro Miguel Etxenikeren zuzendaritzapean, eta orduan gainera, lehendabiziko lorpena izan zen, azkue saria jaso egin zuela, nik uste izan zala 1980 urtean, eta gainera, esango ezein izan zen bere tesiaren izenburua, tunel espektroskopiaz eta solidoetako elektroi eta fotoi emisioaz izenburukoa izan zen. 2000 urtean, arrezkero, hasi ezkero gero, irakaslea izan da, eta orain ere bai, Zientzia eta Teknologia Fakultateko irakaslea da. Eta 2000 urtean bilakatu zen katedraduna, izan zen materia kondentsatoren katedraduna gure fakultatea izan ere Euskal Herriko Unibertsitatean. 2005an Cambridge Unibertsitateko Churchill Collegeko fellow kidea da horrezkero, eta bere karrera zientifiko guztien hainbat egonaldiek egin ditu, bereziki esango nuke Estatu Batuetan eta Britainia Handian, bereziki hasiera batean Oak Ridgeen eta gero ere bai Londoneko Imperial Collegeen ere bai, eta beti egonda alde batetik bestera nolabait esateko. Eta 2006tik ona nanogune zentroren zuzendari nagusia da, baina ez da bakarrik nagusia, berak eraiki zuen nanogune. Benetan, hasieratik berak eraiki egin zuen, berak sortu zuen, eta nik uste gaur egun nanogune dena bereziki berari esker dela. Gaineraz gogoratzen nahi zen lanak eman zizkion gauza guztiak, eraikuntza bera, eta orduan ezkero zuzendari da, baina hasieratik eta ezan bere ideia izan, baina bai bere ekina eta egina, esango nuke. Gero, duela egun batzuk izan ere joan den ostiralean, bilakatu da edo izendatu zuten, jakiunde kide osoa. Horrek esan nahi du, zientzia eta arten akademiako, Euskal Akademiako, partai edo kide osoa dela. Hori da esango nuke, esan ezakere hainbat beste gauza zenbat artikulo zientifiko eta zere maila zientifiko den argi dago dena, eta ez dugu gehiago esan behar, baina euskerari buruz joko diot. Zen niko goratzen naiz ja, Labairu Fundazioan, gaztetatik hasi zen Labairu Fundazioan lanean, hainbat gauza egin zituen, eta baita ere zientzia arloan eta fisika arloan lehendabiziko liburuak egin zirenak, esan dezagu, 1986 inguruan hasi zirela fisikako liburuak UEUren bidez egiten, eta orduan bera beti parteide izan zen horretan, eta nik esan dugu edizio desberdinak egon zirela, eta azkenekoan ikusten horretan 2003an izan zela, eta 2013 ezkero, duela egun batzuk edo aurten, 50. urte hurrena bete duen zentru oso garrantzitsuaren fundazioaren zuzendaria da. Hau da, Eluiar Fundazioaren zuzendaria esango nuke, lehendakaria da, hori da, beti, lehendakaria da. Horregatik esaten dut, hemen hitzaldi eukiko dugu persona oso importante bat egin, oso garrantzitsua dela, eta gainaz, zientzia munduan eta euskera munduan. Biak uztarturik esango nuke. Osak, ez dala gutxi, gure Euskal Herri honetan. Beraz, nik uste denbora dela Txemari hitza emateko eta hitzaldi ederra emateko. Mila esker. Denbora kontrolatu behar du. Mila esker, Fernando. Mila esker guztioi, gaur hona etortzeatik, arratzaldeon guztioi. Gaur, nanoteknologiari buruz hitz egin behar dizuet, ideia orokor batzuk emango dizkizuet, non gauden, nora goazen, pizka bat ona ez da. Eta horretarako galdera batekin hasiko gara. Aurreko mendean, 70ko hamarkadan edo, Richard Feynman, fizikako Nobel saridunak, bere buruari egindako galdera. Eta galdera hauxe izan zen, hondamendi batean, ezagutza zientifiko osoa deseginda, urrengo belaunaldiei esaldi bakar bat eskuratzerik balego, zein esaldik izango luke informaziorik handiena hitz gutxien erabiliz.
Eta erantzuna hauze izan zen, hipotesi atomikoa. Gauza guztien oinarrian atomoak daude, etengabeko igiduran ari diren partikula txikiak, aldendu ezkero elkar erakartzen dutenak, eta hurbildu ezkero elkar alderatzen dutenak, horixe izan zen honen ustez oso gauza garrantzitsua. Hipotesi atomikoaren aita, hori gauza zaharra da, Demokrito filosofo greziarra dugu, haren berak dena atomoz eginda dagoela baieztatu zuen, haren esanetan partikula hori zatiezinak dira, eta haien artean espazio hutsa besterik ez dago, eta Demokritok ere gauz gaineratu zuen, arrazoia soilik hel daitekeela atomoen esparrura, zentzumenek esparru horretara heltzerik ez baitute. Handik denbora batera, Lukrezio, poeta erromatarrak, honek idatzi zuen Derrerum Natura, poeta bilduma ospetsua, eta bertan idatzi zuen unibertsoa atomoz eta espazio hutsez osatua dagoela. Baina behitu hori nori izen zen, aspaldi, ordutik, gero Aristoteles daukagu, baina Aristotelesek ez zuen atomoetan sinesten. Haren ustez, materia osoa, lau osagaiz osatua zegoen, lurra, ura, airea eta sua. Eta denek, mendetan zehar, Aristotelesi egin zioten kasu, eta ez Demokritori. Hori indala gutxi, bueno, 19. mendera arte, 19. mendearen hasieran, John Daltonek atomoen ideia berreskuratu zuen arte, erreakzio kimikoak azaldu ahal izateko. Pero 19. mendean bertan, Dimitri Mendeleyevek elementu kimikoen taula periodikoa aurkeztu zuen, elementu kimiko hoien unitate txikienak atomoak ziren, baina hala ere, aldiz atomo hoiek, Mach filosofo eta fizikaria zen, filosofo eta fizikari ospetsua, eta haren ustez atomoak memoria teknika besterik ez ziren. Ikuspegi didaktikotik erabilgarriak, baina izaera erreala ez dutenak. Hori izan zen, mendearen iaia hasieran, aurreko mendearen bukaeran. Baina, 20. mendearen hasieran, Rutherfordek erantako esperimentuak egin zituen helio atomoen nukleoekin, hau da, alfa partikulekin, alfa partikulak ataratzen dira hemen, urrezko zafla baten kontra, eta esperimentu hauek erakusti zuten atomoek izaera erreala zutela. Demokritok usten zuen ezetz, edo arrazoia soilik zitekela horra, hor Majek ere zuen sinesten horretan, baina hemen ikusi genuen atomoek izaera erreala zutela. Eta 1983 urtean, hemen atomoak lehenengo aldiz ikusi ahal izan genituen banan tunel mikroskopio batekin. Gero azalduko dizuet, pizka bat, tunel mikroskopioa zertan datzan. Hau silizioa zala da, argitasuna altuera dirazteko erabiltzen ari gara, eta posizio hauetan ditugu, beraz, takita gorra heltzen den, posizio hauetan ditugu, beraz, atomoak, men kristal egitura bat osatzen dutenak. Hau oso aurrera pausu garrantzitsua izan zen. Eta beraz, silizioa zala atomoz atomo ikusi ahal izan genuen. Gaur egun, hau gauza oso ezaguna da, atomoen kontu hau, etzan hain triviala, aspaldian, baina orain bada ezaguna, gaur ondotxo dakigu, atomoak direla materiaren oinarrizko osagaiak, hortxe daukagu taula periodikoa. Atomoak direla materia osatzen duten oinarrizko osagaiak. Hau da, materiaren adreiluak. Biziaren sorrera bera eta biziaren garapena atomoetan oinarritzen dira, atomoetan eta haien arteko elkarrekintza elektromagnetikoan oinarritzen dira. Bera, esan dezakegu teoria atomikoa gizateriaren lorpen handienetakoa dela. Ikus ezagun atomoen neurria zein den. Hori ere, garrantzitsua da, pixka bat ikustea. Hauek karbono atomoak dira. Karbono oso garrantzitsua da. Karbonoa DNA molekularen oinarria da. Bizi ezagun guztiaren oinarrizko elementua dela esan dezakegu karbonoa. Baina ez bakarrik biziaren, diamantea ere karbono atomoz osatua dago. Grafitoa ere bai, oso desberdina dira, baina biak daude karbono atomoz osatua. Eta hau, karbono atomoz osaturiko molekula bat da. Hau fulerenoa da.
Eta nahiko berria da ere, nahiko berria zeun nola behiratzen den, baina hau aurreko mendearen bukaera aldera aurkitu zuten, 1985 garren urtean, lehenengo laborategian, eta gero Izar arteko hautsean ere bai, aurkitu zuten, eta handik 11 urtera, aurkikuntza honek kimikako Nobel-saria ekarriko zuen. Karbono atomo hauek, 60 guztira, 60 daude hemen, molekula honetan, eraztun pentagonal eta hexagonaletan lotzen dira arauzko futbol baloian bezala, identikoa da, fulerenoa eta baloia identikoa dira, formaz. 12 pentagono eta haien artean tartekatuta 20 hexagono. Beraz, molekula hau itxuraz, futbol baloiarena bezalakoa da, baina haren diametroa futbol baloiarena baino 200 milioi aldiz txikiagoa da. Eta futbol baloiaren diametroa lurrarena baino ia 100 milioi aldiz txikiagoa. Hau da, gure eskuekin hartzen ditugun gauzen neurria, atomoaren eta lurraren neurrien artean kokatzen da gutxi gora bera. Horrek ezaten digu atomoaren neurria nonbait nolakoa den. Hau nanometroa da, honen diametroa, gutxi gora bera nanometroa da, eta hau 22 zentimetro. Nanometrotik zentimetrora joateko, egin behar dugu, 7 aldez bidera mar. 7 aldiz, 10 ber 7, 7 eta hori 10 milioi da. Nanometroaren eskalari nanoeskala deritzugu. Nanoeskala atomoen eta molekulen eskala da. Eskala honetan egiten den zientzia nanozientzia da, hori besterik ez da. Eta eskala honetan egiten den teknologiari nanoteknologia deritzugu. Eskala hau gainera ez da edo nolako, oso berezia da. Eskala honetan fizika kuantikoak agintzen du, hori garrantzitsua da. Azalak nagusitzen dira, hemen ikusten dugu. Bi kasu hauetan, azalean dagoen atomo kopurua, guztiz arbuiagarria da barruan dagoen atomo kopuruaren aldean. Baina kasu honetan atomo guztia daude azalean, eta hori ere garrantzitsua da. Eta eskala honetan, materiaren propietateak tamainaren araberakoak dira. Hori nanoeskalan bakarrik gertatzen da. Mikroeskalan ez da gertatzen. Gure ohiko eskalan, makroeskalan ere ez. Eta gainera, nanoeskala, beste berezitasun bat, nanoeskala sistema biologiko oinarrizkoenen eskala da. DNA molekula nanoeskalan dago. Hemendik hona, 2 nanometro ditugu. Hau da, 1950ko hamarkadan aurkitu zuten egitura, hau aurrera pauzu oso garrantzitsua izan zen. Erribosoma ere, nanoeskalan dago, 10 nanometro inguru, pizka bat gehiago. Erribosoma ere oso garrantzitsua da, hau benetako makina molekularra da. Erribosomak ahalbidetzen baitu, aminoazidoak hartuta, proteinen osaketa ahalbidetzen baitu. Hau da, proteinak berez osatzen dira, erribosomaren lanari esker, nolabait. Hau esan dezakegu nanoteknologia dela, hemen nanoteknologia dago. Hau gainera da naturan eta bereziki, eta gure gorputzean bereziki, berez gauzatzen den nanoteknologia. Birusa ere nanoeskalan dago. Hau gripearen birusa da. Ez da COVID-arena, COVID-arena gori ikusiko dugu. Hau gripearena da, duela mende bat izan dago gripearen birusa. 100 nanometro inguru. Hemen dikona, 500 atomo sartzen dira gutxi gora bera. Orduan ja, atomoak bilatzen ari dira. Gaur eguneko elektronika ere nanometroaren eskalan dago. Nanoteknologiari esker ditugu telefono adimentsuak eta smartphoneak gure boltsikoetan. Beraz, atomoak, DNA molekula, erribosoma, birusak, txipak, denak nanometroaren eskalan daude. Txikiegiak dira gure begiekin ikusteko. Hau gure begiekin ikusterik ez dago. Txikiegi dira, beraz, eta ohiko mikroskopio optiko batekin ere ezin ditugu ikusi. Handiegiak dira, horretarako. Argi ikusgaia handiegia da alako gauzak ikusi ahal izateko.
Argi ikusgaiaren uhin luzera 400 nanometrokoa da gutxienez, handiegia honetarako. Orain mikroeskalara egingo dugu salto, hauek bakterioak dira. Mikra bat, 1000 nanometro, 10^3. Hauek ere ezin ditugu ikusirik gure begiekin, baina mikroskopio optiko batekin bai, hauek bai. Eta aurreko mendeko elektronika, mikroelektronika, eskala honetan kokatzen da. Eta eskala honetan kokatzen dira ere bai, globulo gorria esaterako, globulo gorriak 10 mikra inguru, eta ovuloak ere bai, ovuloak pizka bat handiagoa dira, 100 mikra inguru. Bueno, orain makroeskalara egingo dugu salto, hau arkakusua da, milimetro bat. 1000 mikra, 1.000.000 nanometro. 10^6. Eta metroa, 1000 aldiz handiagoa da, 10^9. Hau da, arkakusua metro baino 1000 aldiz txikiagoa da, bakterioa arkakusua baino 1000 aldiz txikiagoa, eta nanometroa bakterioa baino 1000 aldiz txikiagoa. Hau da, metrotik nanometrora jaisteko, 3 arkakuso jauzi egin behar ditugu. Arkakusoaren arkakusua bakterioa da, eta bakterioaren arkakusua nanometroa, hau da fullerenoa, edo DNA molekula, edo gaur eguneko transistoreak, hortxe eskalarretan daude. Nanoeskala, atomoa da, 0,1 nanometro inguru. Nanoeskala, 0,1 eta 100 nanometro bitarteko tartean kokatzen da. Nanoeskalan atomoak ditugu, molekulak ere bai, sistema biologiko oinarrizkoenak ere bai, zan dut lehen, DNA, erribosoma, eta virusak ezaterako, eta gero nanopartikulak eta puntu kuantikoak ikusiko ditugu, horiek ere eskala honetan daude. Baina horiek denak naturalak dira eta besteak dira egiten ditugun egiturak. Gainera, eskala honetan, nanoeskalan, materialen ezaugarriak, mikroeskalako eta makroeskalako ezaugarrien aldean oso nabarmenki ezberdinak dira. Horretik esaten dugu, nano is different. Nano ezberdina da. Lehen esan dudan bezala, nanoeskalan fisika kuantikoak agintzen du, azalak nagusitzen dira, eta materiaren propietateak tamainaren araberakoak dira. Urre esate baterako, makroeskalan metal noblea da, kimikoki aktiboa, ez da kimikoki aktiboa, eta berezko kolore hori erakusten du. Baina nanoeskalan berriz beste erabatekoa da. Hau da, urrezko txampona behin eta berriro zatitu ezkero, nanoeskalara heltzen garenean, propietateak beste batzuk izango dira. Eta gainera, tamainaren araberakoak. Kolorea, adibidez, tamainaren araberakoa da. Hemen kolorez berdinak ditugu urrearenak, makroeskalan horia, baina nanoeskalan beste erabatekoa. Likurgusen kopa esaterako, 4. mendeko, hori Londresen ikus dezakezue, Britainiar Museoan dago, argi islatuaren bidez ikusten dugunean berde ageri da, baina barrutik argitzen denean, argi transmitituaren bidez ikusten dugunean gorri ageri da. Zergatik, urrezko nanopartikulak dituelako. Hau da, hemen dauden nanopartikuletako bat. 310 nanometroko diametroa duten nanopartikulak. Eta hau Parisko Notre Dame katedraleko begiratea da. Hemen ditugu kolore hori eta gorri errubia, horiek zilarrezko eta urrezko nanopartikuletatik datoz. Zilarrezko nanopartikulak hori ikusten dira eta urrezko nanopartikulak gorri. Eskala honetan. Garai erdiaroko artizauek ez zekiten noski hemen nanopartikulak zeudenik, baina koloideak erabiltzen zituzten behirateari kolore bereziak emateko eta koloide horiek metalezko nanopartikulak zituzten. Beraz, hori ere nanoteknologia da, hariek ez zekiten, hau da, kasu honetan, teknologiaren garapenat zientziaren garapenari aurreratu zitzaion. Nanoteknologia egiten ari ziren, ulertu gabe nanozientzia edo zientzia garatua izan gabe. Gaur egun nanopartikulak era guztietan erabiltzen ditugu, beti ere aplikazio berrien bila, eta hemen azaltzen zaizku hainbat aplikazio. Aplikazio batzuk merkatuan daude dagoeneko, batez ere materialen propietateak hobetzeko. Kosmetikan, baterietan, eta bar, eta nanomedikuntzan ere bai.
Horren, nanomedikuntzan azkenengo hamarkadan asko aurreratu dugu, eta oso azkar gainera. Baina oraindik asko dago egiteko, nanomedikuntza hori mundua da. Baina jarriko dizuet adibide bat. Hau dira, tumoreak erausteko nanooskolak. Hau da dira kaskaroi batzuk, hemen barne eta kanpo diametroa doitzen ditugu, hau argiztatua izan ezkero, oskola honek nahi dugun argimota zurgatu dezan. Eta hori, esperimentu egiteko, kasu egiteko beharrezkoa dugu. Prozedura, hauxe da, nanopartikula hauek tumorearen tokira eramaten ditugu, argia bidaltzen dugu, nanopartikula horiek, behin nanopartikula horiek argia zurgatu ezkero, argi hori bero bihurtzen da, beroarekin tumore zelulak hiltzen dira, eta tumorea erauzten da albo efekturik gabe. Hori da, oso zuzendua tumorea dagoen lekura. Urteetan zehar halako saiakerak egin dira, hainbat saiakera egin dira in vitro eta in vivo, hau hemen egonda dago, hau Naomi Jalas, fizikako irakasle edo ikertzaile honen erain zuzendaritzapen egindako ikerketa da, hau 2003an hasi ziren hau egiten, eta aurten lortu dute, edo aurten egin dituzte, edo teknologia honen saiakera pilotuak egin dituzte, Houstoneko ospitalean prostatako minbizia sendatzeko. Eta une honetan, hau da FDA, hori da Estatu Batuetako sendagaien agentzia, Estatu Batuetako sendagaien agentziaren onarpenaren zain daude. Orain ja oso aurreratuta dago, eta badirudi, hau, benetan, ospitaletan, metik denbora labur batera, ospitaletan erabiliko dela. Baina, 20 urte pasatu behar izan dira, ideiaia in vitro frogatu zutenetik, benetako erabilera lortu edo izatea lortu dugun arte. Beraz, gauza hauetarako denbora behar da. Esaten dugu, denbora urteak pasatu behar izan dira, baina hortxe dago eta gauzak gertatzen ari dira. Beste adibide bat, mRNA txertoetan daukazue, hau da, RNA mezulariaren bidezko txerto berrietan, hau ez dira COVID-ari aurre egiteko erabiltzen ari garen txertoak. Txerto hauetan RNA mezularia garraiatu behar dugu, eta garraiatzeko nanopartikula lipidoak erabiltzen ditugu. Hau da, nanoeskalako dimentsioak dituzten nanopartikula hauek erabiltzen ditugu. Hemen ere urteak eta urteak pasatu behar izan dira, teknologia hau erabili ahal izateko, eta orain nanopartikula hauek duela gutxi hasi dira erabiltzen botika garraiorako, orain txertoetan erabiltzen ari gara, eta dagoeneko saiakerak egiten ari dira beste arlo batzuetan erabiltzeko, minbizia sendatzeko esate baterako. Eta hementxe duzu beste adibide bat, hau gaixotasunen diagnostikorako. Kasu honetan, hau geuk nanogunen garaturiko eta patentaturiko teknologia erabiltzen ari gara hemen, nanopartikula magnetikoekin. Eta gailu hau egiten ari gara, dengue eta COVID virusen presentziaren detekzio azkarra egiteko. Hori gailu hori merkatuan dagoeneko, detekziorako gauza hauek ere egiten ari gara. Eta gaur egun ikerketa asko egiten ari gara ere bai, puntu kuantikoekin. Honetaz, gauza handirik ez dut esango, baina pixka bat bai, gaur egun asko erabiltzen ari den zerbait delako, puntu kuantikoak egiteko, hauze izango litzateke puntu kuantikoa, dimentsio guztietan oso txikia den zerbait, puntu kuantikoak egiteko erdi eroaleak erabiltzen ditugu, ohiko elektronikan bezala, baina oso dimentsio txikietan. Oso txikia, hau da nanoeskalan, 3 direkzioetan. Haien diametroa 2-6 nanometrokoa izaten da, eta oso txikia eta hain txikiak direnez, energia mailen kuantizazioa, azalduko dizut pixka bat hau zer den,
baina aurrerazten dizuet, energia mailen kuantizazioa oso nabaria da, oso txikiak direlako, eta horri etekin atarak dakioke hainbat aplikazioetan, hainbat hemen ikusten ditugun aplikazio guztietan, bereziki, edo LED pantailetan adibidez, hemen jarriko dizuet adibide bat, hau, pantaila hau merkatuan dagoeneko, puntu kuantiko hauek oso ongi definituriko argia sortzen dute, oso era kontrolagarrian, eta horregatik halako pantailak bereizmen handikoak dira. Hor ere nanoteknologia du. Azalduko dizuet momentu batean, horran hau izango da, igual, 3 transparentzia jarriko ditut pizka bat sakonagoak direnak, hori da 3 horietako bat. Energia mailaren kuantizazioa zer da? Atomoek ezin dute izan edozein energia. Horrekin hasi zen mekanika fisika kuantikoa, hau da 20. mendearen hasieran. Kuantizazioarekin horregatik esaten zaio kuantikoa. Eta kuantikoa da, multzo bakoitza. Atomoek ezin dute izan edozein energia, eta puntu kuantikoek ere ez. Energia bat edo beste esan dezakete, energia mailak. Puntu kuantikoa, hau izango litzateke puntu kuantikoa energia maila txikienean ez badago, argia igorriko du energia maila txikienera jaisteko. Argia igortzen duenean, energia galtzen duelako. Eta beti, materiak beti egon nahi izaten du, alik eta energia txikienarekin. Hori da, materiaren urrezko legea. Eta igortzen duen argi hori, puntu kuantikoaren tamainaren araberakoa da. 4 nanometroko puntu kuantiko batek argi gorria igortzen du, 3 nanometrokoak argi horia, eta 2 nanometrokoak argi urdina. Zenbat eta txikiago izan, energia mailak aldendu egiten dira, energia mailen arteko diferentzia handiago baldin bada, energia gehiago behar dugu, beko mailara pasatzeko, energia gehiago bilatzen dugu, eta energia gehiago argiarekin da kolore urdinagoa. Kolore urdinak dauka, energia gehiago, kolore gorriak. Hemen ikusten dugu, gorria, horia eta urdina. Hau kasu jakin batean. Beste material batekin, beste puntu kuantiko baten kasuan, neurri hauek izan daitezke beste batzuk. Baina hori da ideia orokorra. Hauek nanomedikuntzan ere erabiltzen dira gauza askotarako, lehen amango dizizuet adibide bat, orain beste adibide bat, detekzioan. Detekzioan edo behaketan, batez hoen ikusiko dugu. Puntu kuantiko bat funtzionalizatuko dugu, funtzionalizatu ezkero, esango diogu puntu kuantikoari gorputzera sartzenean nora joan behar duen. Funtzionalizatzen baldin badugu. Jakingo du nora joan behar duen. Horrekin, funtzionalizatuko du puntu kuantikoa, tumore jakin batera, hemen arratoiarekin egiten ari da, zaguarekin egiten ari da esperimentua, tumore jakin baten poziziora abiatu dadin. Bertan dagoela argia igorriko du eta tumorean non dagoen jakingo du. Horretarako erabili daiteke. Neurri ezberdineko puntu kuantikoak modu ezberdinetan funtzionalizatu ezkero, batzuk onatorriko dira, beste batzuk onatorriko dira, kolorean arabera, eta orduan tumore ezberdinak gure begiekin identifikatu ahal izango ditu. Hori da, hauen beste aplikazio bat. Nanopartikulak eta puntu kuantikoak ikusi ditugu, baina hau ez da, batzutan pentsatzen da nanoteknologia berdin nanopartikulak, ez, nanoteknologia hori baino askoz gehiago da. Orduan, hau nanoteknologia da, bai, noski, baina nanopartikulen eta puntu kuantikoen erabilera nanoteknologiaren alderdietako bat besterik ez da. Orduan, orain, atomoekin hasi gara, orain hau pizka bat handiagoa dira, orain atomora bueltatuko gara. Ja nola da nabilen? Orduan, zen dugu atomora bueltatuko gara, eta hasiko gara Feynmanekin barreiro. Richard Feynmanek, duela 60 urte pasatxo, nanoteknologiaren aroaren ateak irekiko zituen hitzaldi ospetsu batean, hauze esan zuen. Fizikaren oinarriek ez dute ukatzen gauzak atomo manipulatzeko aukera. Garai hartan hori egiterik ez zegoen. Baina handiko 20-30 urtera, hori egin ahal izan genuen tunel mikroskopioarekin. Lehen aipatu dizuet, hori azalduko dizuet hau zer den. Mikroskopio binik eta arrorerek garatu zuten 1981 Zurikeko IBM ikerketa laborategian,
Tresna horrekin bereizmen atomikoko lehen irudiak lortu zituzten, hori oso garrantzitsua izan zen, eta handik 5 urtera Nobel fizikako Nobel saria jaso zuten. Hau zera, nunbait, nanoteknologiari hasiera eman zion tresna garrantzitsua. Atomoak manipulatu ahal izateko ahalmenarengatik. Ikusteko eta manipulatzeko ahalmenarengatik. Azalduko dizuet hau zer den. Hau, tunel efektu kuantikoan oinarritzen da. Horrezatik esaten zaio honi tunel mikroskopioa. Hemen bi osagai ditugu. Batetik, ikusi nahi dugun azala. Hau erabili nahi dugu, oraingoz, azaletan atomoak ikusteko, jakiteko atomo bakoitzan non dagoen eta azalaren egitura zein den. Batetik, ikusi nahi dugun azala. Hauek, ikusi nahi ditugun azaleko atomoak dira. Oso txikiak. Txikiegiak gure begiekin ikusteko. Orduan, egingo dugu, itxuak bezala, makila erabiliko dugu. Itxuak ez du ikusten, makilak erabiltzen du, nonbait bere burmuinean ikusteko, hemen oizea egiten duguna, baina hau izango da makila atomikoa. Nanomakila, atomo bakar batzuk dituena. Eta itxuak bezala, makila azalaren gainetik pasatuko dugu. Itxuaren kasuan, makilak azala ukituta gora eta bera egiten duen igidura haren burmuinera sartuko da, edo haren burmuinean geldituko da, eta gure kasuan, ordenagailu batean, konputagailu batean. Atomo geldituko da hor grabatuta. Eta gainera, azala ukitu gabe. Gure kasuan, itxuaren kasuan azala ukitzen da. Kasu honetan, azala ukitu gabe. Horrez, elitzateke egongo modurik beste modu batean egiteko. Nola izan daiteke hori posible? Hortxe sartzen da tunel efektua. Tunel efektuari esker. Hemen, makilaren eta azalaren artean potentzial diferentzia bat ezarriko dugu. Ohiko zirkuituetan bezala. Baina oraingoan, zirkuitoa irekita dago. Makilak azala ukitzen ez duelako. Baldintza hauetan, gure ohiko eskalan, makroeskalan, elitzateke korronte elektrikorik egongo. Hor elitzateke zer gertatuko. Baina nanoeskalan, hemengo elektroi bakoitzak, elektroiak dira korronte elektrikoa sortzen dutenak, ezta? Hemengo elektroi bakoitzak probabilitatea du tarte hau zeharkatzeko, tunelatzeko, hori zera tunel efektua. Eta beraz, makilaren eta azalaren artean, korronte elektrikoa sortuko da. Korronte elektriko berezi bat, tunel korrontea. Eta tunel korronte hori gainera, distantzia honekin oso sentikorra da. Beraz, baliagarria da, distantzia hau nolabait kontrolatzeko. Hori makilariak indu bat emango diogu. Azalean zehar egitu ala, tunel korronte hori ez da dila aldatu. Beti berbera izan behar du. Azalean zehar egitu ala, makila beti ere azala ukitu gabe, tunel korronteak beti berbera izan behar du. Horrela, agindu hori betetzeko, makilak gora eta bera egin behar du ala beharrez, azala ukituko balu bezala, baina azala ukitu gabe. Eta gora eta bera egiten duen igidura hori ordenagailu batera eramaten dugunez, hemen ordenagailuan atomoak, nonbait, ikusiko ditugu banan-banan. Hori da tunel mikroskopia. Horrela da. Orduan, handik denbora batera, hau erabilizan lehenengo eta behin atomoak ikusteko. Handik denbora batera, Don Iglerrek, Kaliforniako IBM ikerketa laborategian, frogatu zuen tunel mikroskopioa atomoak leku batetik bestera eramateko ere erabil daitekeela. Mugitzeko atomoak. Horan, 35 xenon atomo erabili zituen nikel azal baten gainean IBM puntu hauek atomoa dira. IBM izkiak irudikatzeko. Irudi hau munduan oso ospetsua bilakatuko zen, munduko bazer guztietan. Eta handik 4 urtera, tunel mikroskopioa erabili zuen berriro, korral kuantikoa osatzeko kobre azal baten gainean.
Hauek atomoak dira, burdin atomoak. 48 daude hemen guztira. Eta hemen barruan, korralaren barruan, elektroiak ditugu. Elektroiak uinen itxura hartzen dutenak, badiru hemen hauek uinak direla, ezta? Urmael batean, harrapatuak egon daitezkeen edo egoten diren uinen kasuan bezala. Urmael batean, uinak ikusten ditugunean, halako forma izate dute. Kasu honetan, elektroiek forma berbera dute. Uinen antza edo uinen itxura hartzen dute. Beraz, korral atomiko honi kuantikoa esaten zaio, hori baita fisika kuantikoak iragartzen duen elektroien izaera. Elektroiak partikulak dira, eta elektroiak uinak dira ere bai, esperimentuaren arabera, esperimentu batzuetan, badiru partikulak direla, beste esperimentu batzuetan, badiru uinak direla. Hori da, fisika kuantikoak iragartzen duena, benetan gertatzen dena, eta hemen frogatzen ari garena. Horrazetik korral kuantiko. Eta hauze da, izan ere, nanoguna aipatu duzu lehenago, baina nanoguna aipatuko, aipatuko berriro, hoizea izan ere, nanoguneren logoaren irudia, korral kuantikoa. Bueno, tunel mikroskopioarekin jarraituko dut. Hauze da, nanogunen daukagun, une honetan daukagun tunel mikroskopioa, muturreko balintzetan lanean, edo muturreko balintzetan erabiltzen duguna. Huts ultraaltua, horretik ditugu hauek, aparatu hauek, hutsa hori mantentzeko, eta oso temperatura basuak. Zero absolututik oso hurbil. Zero absolutua da, hau da, temperaturak minimo bat dauka, minimo absolutu bat dauka, gaindi ezina, eta hori da -273 gradu. Temperatura horretan dabil mikroskopio hau. Eta hauze da, IBM-rekin elkarlanean lortzen ari garen irudietako bat, hemen karbono atomoak, puntu hau karbono atomoak banan ikusten ari gara. Tunel mikroskopioarekin. Bueno, gaur egun atomoak mikroskopio elektronikoarekin ere ikus ditzakegu. Hauze da nanoguneko mikroskopio elektronikoa. Pantalla honetan, berriro atomoak ikusten ari gara banan. Izan ere, hemen ikusten ari garena grafenoa da, eta horren aprobetxatuko grafenoaz pizka bat hitzeiteko, pizka bat azaltzeko hori zer den. Horren, grafenoa, karbono atomo usaturiko geruza bakarra da. Imagina dezakegun objekturik meheena. Paper horria baino milioi aldiz mehagoa. Hori baino mehagorik ez dago, ezin da egon, atomo bakarra da, hori baino mehagorik ezin da egon. Hauek atomoa dira, karbono atomoak. Erlegelasken itxurako egitura hexagonala osatzen dutenak. Hau hexagono bat da, hexagono honek 6 karbono atomo ditu. Grafeno hau, grafeneak ekoiztu zuen, nanogunen bertan, grafenea da, nanogunen sortu genuen enpresa bat, duela 12 urte, hau, irudi hau duela 12 urte egin genuen. Orain ja, horrek gauza berrik ezin du egin, orain modu hobean egingo ditu gauza hauek, baina hori da grafenoa. Orduan, duela 12 urte egin genuen, eta hau izatez, grafenean egindako, grafenoaren zati txiki baten argazkia da. Nano argazkia, eta argazki hori Andrei Txublinek egin zuen nanoguneko mikroskopio elektronikoarekin. Hemen dikona, 22 atomo ditugu, 5 nanometro. Eta hemen dikora, nanometro bakarra, hemen 4 atomo ditugu. Orain, geruza, hainbat grafeno, bat abestearen gainean jarri ezkero, grafitua dugu, arkazetan erabiltzen duguna, lapitzetan erabiltzen duguna. Grafitoa osatzen duten safren arteko distantzia, grafeno geruzako atomoen artekoaren bikoitza da gutxi gora, bera, pizka bat gehiago. Beraz, txiki samarra, eta 3 zentimetroko grafito harri batean 100 milioi grafeno geruza ditugu. 3 zentimetro, eta barruan 100 milioi holan paraleloan grafeno geruza. Geruza bakar bat hartuta, azal esferikoa osatu ezkero, fulerenoa dugu, lehen ikusi duguna. Fulerenoa lehenago aurkitu zuten grafenoa baino, baina dana dago erlazionatuta. Geruza bakar bat hartuta,
azal zilindrikoa osatu ezkero karbono nanodia dugu. Hauren nahiko berria da, 1981an aurkitu zuten hau. Eta geruza bakarra, isolatua dugunean, grafenoa dugu. Grafito guztien ama esango nuke. Izan ere, urteetan zehar, arkatza erabili dugun guztietan, grafenoa gure begien aurrean izan dugu, konturatu gabe gainera, baina hortxe egon da. Izan ere, hauek grafitoa osatzen duten safren arteko lotura oso ahula da. Oso erreza da, baina asko daude. Baina lotura oso ahula da. Beraz, arkatza paperarekin kontaktuan jartzen dugun bakoitzean, paperean grafeno geruzak edo geruza multzoak gelditzen dira. Hori da teknika, horrela idazten dugu. Hau da, idazten dugun bakoitzean grafenoa sortzen ari gara. Ez dakigu zenbat safla dauden, baina nolabait hor sortzen ari gara. Baina lehen esan dizuedana, lehen 2 zentimetro esan dizuet, hori esaten dizuet milimetro bat, milimetro baten lodierako grafito safla batean 3 milioi grafeno geruza ditugu. Beraz, galdera hauxe da, grafitoa hartu eta hortik grafeno geruza bakar bat ateratzea posible alda. Bueno, batzuk saiatu ziren aspaldidanik, 19. mendean hasi ziren saiatzen hau egiten. Benjamin Brodie kimikaria saiatu zen grafitoa esfoliatzeko, hau da, geruzak ateratzeko metodo kimikoak erabiltzen hasi zen. Baina, ordutik 2004. urtera arte, denok pentsatzen genuen, gehienok, sinetsita geunden, bidimentzioko geruza bakarra, atomo baten lodiera duen geruza bakarra, modu egonkorrean behintzat isolatzerik ez zegoela, pentsatzen genuen. Eta hori egitekotan, haren propietateen azterketa sistematikorik egiterik ez zegoela. Hau da, horrekin ezin izango zela ezer egin. Baina hori ala uste genuen 2004an, Manchester Unibertsitateko bizintzialari hauek oso artikulu garrantzitsua argitaratu zuten arte, Science aldizkarian. Hauetxe dira, gero Nobel-saria lortuko zutenak, Gaim eta Novoselov. Hauek artikulu honetan frogatu zuten grafeno, edo lortu zuten grafeno geruzak, banan, edo grafitoaren geruzak, banan bereiztea, isolatzea, lortu zuten, nola? Zelo paperarekin, zeloarekin. Zeloa behin eta berriro itxatzi eta askatuta, grafitoaren geruzak bereiztu ahal izan zituzten, behin eta berriro geruzak gero eta mehagoak, sustratu baten gainean, atomo baten lodierako geruza bakarra lortu arte. Eta nola jakin zuten hor geruza bakarra zegoela? Hori jarri zuten nahita alako sustratu baten gainean, sustratua hau silizio olata da silizio oblea. Silizio olata baten gainean kokaturiko silizio dioksidoa da hau, eta silizio dioksidoaren gaineko grafenoak efektu optiko jakin batzuk ditu, eta efektu optiko hoiei begiratuta ondorioztatu zuten hor geruza bakarra zegoela atomo bakar baten lodiera zuena, hau da, grafeno. Hemen mikroskopio optiko batez lorturiko irudi honetan adibidez, hemen kontrasteari begiratu ezkero, hemen atomoak ez ditu ikusten mikroskopio optiko batekin, baina kontraste efektu optikoak bai, eta kontrasteari begiratu ezkero, ondoriozta ezakegu hemen grafenoa dagoela. Hemen dago grafeno geruza bakarra, hemen ez dago 2 geruza daude, bata bestaren gainean, eta hemen egongo dira gehiago. Era honetara, oso kalitate honeko grafenoa lortzen da, baina metodo honekin gauza handirik ezin dugu egin. Hau da, zeloaren metodoak masa produziorako ez du balio. Orduan, izan ere, Gaimek berak, hori 2004an izan zen, gero 2009an. 2009an, hauze idatzi zuen. Speed of the developments will crucially depend on progress in growing wafers and improvements in sample quality. Hau da, kalitate honeko grafeno olaten ekoizpen metodo berriak garatu behar ziren grafenoa merkaturatu ahal izateko. Eta urte horretan bertan, Science aldizkariak beste artikulu garrantzitsu bat argitaratu zuen,
grafenoaren lagina handiak eta erreproduzigarriak ekoizteko ahalmenaren lehen froga, 2009 urtean. Beste metodo batekin, metodo kimikoa, metodoa lurrun deposizio kimikoa. Azalduko dizuen momentu batean. Metodo honekin grafenoa ez dugu ateratzen grafitotik, grafenoa ateratzen dugu, non dago karbonoa? Lurrun molekuletan dago karbonoa, metanoan ez ateratzeko, metanoa karbonoa dauka. Har ditzagun lurrun molekulak eta atera ditzagun karbono atomoak hortik, hori da metodoa. Mentze ditugu lurrun molekulak, karbonoarekin, osea karbono atomoa, baldintza egokiak sortu ezkero, molekula hauek desintegratzen dira, karbono atomo gelditzen dira hortik solte, eta sustrato baten gainean, kokatzen dira txintxo ezer egin gabe, grafenoa osatu arte. Hori sustratoaren arabera, sustrato jakin batekin gertatzen da hori. Karbono hau besterik gabe, jartzen dira edo antolatzen dira berez, gidatu gabe, grafenoa egitura hau osatu arte. Zergatik, baldintza horietan, hori zedalako antolamendu energetikoki eraginkorra den antolamendu bat. Eta orduan, horrela jartzen dira. Hori oso aurrera pauso garrantzitsua izan zen, eta urte horretan bertan, berriro, orduan, urte horretan bertan hartu genuen enpresa bat sortzeko erabakia. Hau da, metodo honekin grafenoa ekoiztu eta merkaturatzeko. Eta orduan, urte horretan, zuzendari zientifikoa bilatzeari ekin genion, eta ekarri genuen hemen inguruko, Bergarako emakumeko bat ekarri genuen, Eskoziatik. Amaia Zururuza, ekarri genuen zuzendari zientifiko, eta bera da oraindiko zuzendari zientifikoa. Handik hilabete batzuetara, grafenea sortu genuen, zenbait inbertitzaile pribaturen eta nanoguneren artean, grafeno olatak, obleak, merkaturatzeko eta grafenan oinarrituriko teknologia garatzeko helburuarekin, eta urte horretan bertan, handiko hilabete batzuetara, Nobelsaria etorri zen. Guk enpresa sortu eta gero etorri zen Nobelsaria. Orduan, hauek dira grafenoa isolatzea lortu zutenak, eta hauek lortu zuten fizikako Nobelsaria grafenoaren aurkikutzagatik. Hau da, izan zen izenburua, titularra, for groundbreaking experiments regarding two-dimensional material graphene, hau da, grafeno, bidimentzioko grafeno materialari buruzko esperimentu berritzaileengatik. 2004 urteko esperimentu hauen ondoren, zientziaren esparru hau, zientziaren arlo hau asko garatu da, eta une honetan, grafeno mundu osoko hainbat laborete egiten ikertzen ari gara. Zergatik? Berezia da, ez da, zafla bat delako karbono atomoekin. Baina ez hori bakarrik. Hau ikertzen ari gara eta honi garrantzia handia eman zaio grafenoa paregabea delako. Eta paregabea da, material bakarrean, hainbat propietate miresgarri biltzen direlako. Denak material batean. Beste batutan material bat propietate honekin, beste material beste propietateekin. Hemen denak material batean. Imagina ezazue papel horria. Baina, milioi aldiz mehagoa, lehen esan dudana. Hori zera grafenoaren lodiera, 0,3 nanometro hori baino mea horik ez dago. Imagina ezazue, material baten 4-5 gramok futbol zelai osoa betetzen dutela. Hori zera grafenoaren dentsitatea. Metro karratu batean, miligramo bat baino gutxiago. Imagina ezazue, material bat, hainbat marka hautsi dituena, edo hainbat propietate miresgarri biltzen dituena. Malgutasuna, kristal egitura malguagorik ez dago, sendotasuna, material sendoagorik ez dago, iragazgaiztasuna, material iragazgaitzagorik ez dago, eroankortasun termikoa, eroale termiko hoberik ez dago, elektroigikortasuna, silizioarena baino, 100 aldiz handiagoa, eta gardentasuna, grafenoak dena biltzen ditu. Orain, urratz bat gehiago eman dugu, hori izan zen, 2009an hasi nien gauza egin jarraitzen dugu, baina orain, honekin loturik, edo orain berriro, Richard Feynmanen hitzaldira bueltatuko naiz. Richard, hau izan zen oso bizionarioa, ez da? Orduan, Richard Feynmanek berriro, lehen aipatu dizudan hitzaldi ospetsu hartan, hauze ere izan zuen. Zeintzuk izango lirateke materialen propietateak, atomoak geruzaz geruza, nahi dugun erara antolatzeko benetako aukera bagenu. Hau da, atomoak nahi izan ezkero antolatzeko geruzaz geruza. Azken urteotan,
hau ere lortzen ari gara, ere aurreratzen ari gara. Duela 10-15 urte hori egiterik ez zegoen, baina orain bai, orain hori egiteko gauza gara, gaur egun, atomo bakarreko lodiera duten grafenoa bezalako xafla ezberdinak sor ditzakegu, lehen grafenoa zen, baina orain beste batzuk, beste material batzuk, grafenoa hemen era askotako atomo ezberdinak har ditzakegu, grafenoan bezala geruza bakar bat antolatzeko. Atomo bakarreko lodiera duten grafenoa bezalako xafla edo geruza ezberdinak sor ditzakegu, eta nahierara antola ditzakegu, nahierara jar ditzakegu, beti ere, lego batean bezala, nahi ditugun propietateak bete daitezen. Hau da, manipulatu edo kombinatu. Kombinatu egiten ditugu modu ezberdinetan, grafenoa kombinatu beste material baten geruzarekin eta nahi ditugun propietateak gauza daitezen. Horregatik, material hauen erabil edo aplikazioak non nahi ikusten ari gara, biomedikuntzan ere bai, erabiltzen ari da, oda aplikazio bezala, kontsideratzen ari dira, materialen, bidimentsioko materialen mundu berri hau. Nanogune sortu genean alakorik ez zegoen, hau etorkizuna zen, honetaz ez genuen itzeiten, hasi ginen orduan grafenoaz itzeiten, baina hau alakorik ez zegoen, eta orain hortxe daude, eta orain aplikatu ditzakegu, hainbat aplikaziotarako, mentxe ditugu batzu, medikuntzan, politika garraio kontrolaturako, minbiziaren aurkako terapietan, sentsorikan, biodiagnostikoan, eta bar. Eta hau guztia, gaur egun, materia, atomoz atomo manipulatzeko lortu dugun ahalmenari esker. Orduan hori zera, bigarren adierazi nahi zen, azaldu nahi izan dizuetan, bigarren atala. Orain beste nanoteknologiaren beste bi alderdia azalduko dizkizuet. Miniaturizazioa eta denbora izan ezkero nanoegituraketa. Lehenengo miniaturizazioa. Hori ere hor nunbait ere nanoteknologia daukagu. Hementxe daukazue lehen konputagailua. Estatu Batuetako armadak Pensilvaniako Unibertsitatean 1996an martxan jarri zuena. ENIAC izena izan zuen, Electronic Numerical Integrator and Computer, hau da zenbakizko integratzaile eta konputagailu elektronikoa. Gela oso bat betetzen zuen, 63 metro karratu. Hurrengo urtean transistorea garatu zuten, Bell ikerketa laborategietan, eta transistoreari esker, izatez nik goratzen nahiz, 70ko hamarkadan eta gauza hasi zirenean, irratia txikiei deitzen zitzaien transistorea gaur egun ja horrek ez dire existituko, deitzen zitzaien transistor. Transistoreari esker, konputagailua 60 urtetan, gela oso batetik, gure eskuetara, ekarri ahal izan dugu miniaturizazioarekin. Miniaturizazioa, hemen ikusiko dugu, Moorek 1968an Intel sortu zuenak, iragarri zuen, oso ezaguna da, iragarri zuen 2 urtetik behin zirkuitu integratu baten, hau da, txip baten transistore kopurua bikoiztuko zela. Eta hala ze gertatu da orain arte, hau ezkara logarindikoan dago. Ezkenuen uste honek hainbeste irango zuenik, baina azkenengo 50 urteetan, 255 aldiz, hau da, 50 milioi aldiz areagotu da transistore kopurua. 255 aldiz zergatik, 2 urterik behin, beraz, 50 urtetan, 25 aldiz, bikoiztu da, beraz, 2 bider, 25 aldiz, eta hori da, berdin, 50 milioi. 50 milioi aldiz areagotu da transistore kopurua. Bai, duela 50 urte txip batean 2.000 transistore genituen, eta orain txip batean 100.000 milioi transistore ditugu. Hau da, 50 milioi aldiz gehiago Mooreren legeak agintzen duen bezala. Hauxe da, alako hitzaldi bat duela 10-15 urte alako hitzaldi batean erakutsi nuen irudia.
Garai hartan, 55 nanometrokoa zen, 2007an, transistore txikiena. Uste genuen, miniaturizazioak ez zuela asko iraungo, baina Applek merkaturatutako azken prozesadorean, txip batean 5 nanometroko transistoreak ditu. Jaitzi gara borreta bostetik, 5 nanometroko 114.000 milioi hauek transistore ditu. Bueno, beste datu bat, Intelek 2003an iragarri zuen Mooreren legea 2018rako balio gabe geldituko zela. Eta hori da nik garai honetan kontatzen nuena. Ja, 2018rako hau balio gabe geldituko da. Ez da gelditu balio gabe, ez da izan ala. Hala ere, orain jarraitzen du, orain esaten du balio gabe geldituko dela, beraz paradigma berria behar dugu. Orain ere, ez da gertatu, baina noizbait gertatuko da. Noizbait bukatuko da. Orain paradigma berria behar dugu bai, eta gaur egun molekula bakarreko gailuak eta kontaktuak egiten ikasten ari gara, eta beste aukera batzuk ere aztertzen ari gara. Besteak beste, esate baterako, espintronika, ez dut azalduko hori zer da, baina behintzat izen hor dagoela, espintronika eta komputazio kuantiko, orain azkain modan jartzen ari dena. Espintronikaren arloan, Intelekin lankidetzen ari gara nanugunen, beti ere, etorkizuneko prozesadorei begira, etorkizunari begira. Eta orain azalduko dizuet pizka bat, komputazio kuantikoari buruz. Oso azkar, baina pizka bat. Hau da konputagailu kuantiko. Era ezberdinetako konputagailu kuantikoak daude. Haietako bat. Oso temperatura basuan dabilena. Lehen azaldu dizudan tunel mikroskopioaren kasuan, zera absolutotik oso gertu. Hau -273 graduetan. Hori baino, temperatura basua horik ez dago. Eta hau da bit kuantikoa. Honen bihotza ez da honen elementu nagusia. Azalduko dizu momentu batean, hau zer den, bit kuantikoa. Kasu honetan, hau da bit kuantikoa. Eraztun, korronte elektrikoa daraman, eraztun supereroalea. Hau da, erresistentziarik ez daukana. Korronte elektrikoa neurtu ezkero, emaitza, bi hauetako bat izango da. Eronetakoa, honi ezaten diegu up, honela egiten dugulako, edo, era horretakoa, eta horri ezaten diogu down. Baina, neurtu aurretik, eraztun honek ez dauka ongi definituriko korronte elektrikoa. Ez dago ongi definitura. Egoera kuantiko batean dagoela diogu. Egoera hori, up eta down emaitza posibleen kombinazio bat da. Izan daiteke lehenengoa bakarrik, edo bigarrena bakarrik, edo lehenengoaren erdia gehi bigarren erdia, halako kombinazio bat. Kombinazio jakin bat. Kombinazioa nolakoa den, kombinazio hori nolakoa den, halako izango da, korronte elektrikoa neurtu ezkero, emaitza bat edo beste izan dadin dagoen probabilitatez. Emaitza beti izango da bat edo beste. Korronte elektrikoa neurtzen denean, lehen esan dudan bezala, korronte elektrikoa neurtu aurretik, lehen esan dudan bezala, neurketa, korronte elektrikoa neurtu aurretik, neurketaren aurretik eraztunaren korronte elektrikoa ez da ongi definitui, hori da lehen esan dudana. Baina neurketaren emaitza bat edo beste izan dadin dagoen probabilitatea bai definituri dago. Eta horretan oinarritzen da konputazio kuantikoa. Hori da naturaren, komplikatua da, baina hori ordan bat emate galdetu ezkero, gero azalduko dizu gehiago. Hori naiz horrekin entretendituko. Konputazio kuantikoa naturaren propietate berezi horretan oinarritzen da. Gero badago ere korapilatze kuantikoa, baina horren naiz hartuko, baina uste da funtsezko gauza bat. Orain bukatzeko,
beste nanoteknologiaren beste alderdi bati behiratuko diogu, eta hau izango da nanoegituraketa. Hau errezagoa izango da. Nanoegituraketa izatez, naturan berez gertatzen da. Eta hortik asko ikas dezakegu. Naturan ez dauden egitura berriek diseinatu ditzakegulako lehenengo naturari behiratuta. Naturan ez dauden egitura berriek diseinatu ditzakegu, eraginkorrak eta jasangarriak direnak, existitzen direnen aldean. Hori ere nanoteknologia da. Hau da, Einsteinek esan zuena, behiratu sakon naturan eta orduan dena hobetu ulertuko duzu. Hori zera orain egin behar duguna. Behiratuko dugu sakon naturan, hiru adibideetan. Lehenengo adibidea izango da loto ostoa, morfo tximeleta urdina eta gekoa. Hiruak dauden nonbait nanoegituratuak, hau da, nanoeskalan egituratuak. Loto ostoarekin hasiko gara. Hau zingiretan ikuste ditugu sarritan, lorontzietan ere bai. Haien berezitasuna hau da, hidrofobizitatea. Euri egiten duenean, ur-tantak oso era politean gelditzen dira, ostoaren gainean, esferaia perfektuak, gainetik pasatzen dira, ostoaren gainetik pasatzen dira, landarea bustigabe, eta gainera zikinkeri eramaten dute. Hau da, hidrofoboak dira, eta berez garbitzen dira, nonbait. Bueno, hau zergatik, ostoen azala nanoegituratua dagoelako. Gure begiekin edo ohiko mikroskopio optiko batekin ez dugu gauza handirik ikusiko. Baina nanobetaurrekoak jarri ezkeroa, da lehen aipatu dizkizuedan mikroskopio elektronikoa, eta tunen mikroskopioa, eta elementu edo gailu horiek erabili ezkero. Orduan, hodi txiki-txikiak, nanometrikoak daudela ikusten dugu, eta horregatik urak jokatzen du, horien gainean jokatzen duen bezala. Gaur egun eranotako egiturak laborategian sor ditzakegu, horren antzekoak, nahi ditugun propietateak bilatzeko. Esate baterako, hemen bezala, berez garbitzen diren materialak ekoizteko esate baterako. Hementsa jarriko dizuet adibide bat, hau merkatuan dago, hau iragartzen ari dira. Likidoa gainetik pasatzen dira, lehen loto ostoaren kasuan bezala, gainetik pasatzen dira, likidoa ez da gelditzen bertan itxatxita. Eta gainera, printzipioz, hautsa handi pasatzean, gainetik pasatzean, hautsa eramaten du. Bueno, beste adibide bat. Beste adibidea izango da morfo tximeleta urdina. Hau da, honek kolore urdin metalikoa du oso berezia. Eta gainera, irideszentea da. Hau da, ekal urdinzka honen tonuak aldatzen dira, behiratzeko hartzen dugun angeloaren arabera. Segun nondi behiratzen dugun, halakoa izango da, ikusten dugun tonua. Eta zergatik, lehen aurreko kasuan bezala, azala egituratua dagoelako. Kasu honetan, azala zenbait eskataz osatua dago, trilatu baten teilak badira bezala. Eskata bakoitza oso mea da, oso mea da, eta gainera kolore gabea, guztiz gardena. Hor pigmenturik ez dago. Hor pigmenturik ez dago, baina nanoeskalan egituratua dagoenez, modu hierarkiko batean gainera, hau da, honen barruan dagoena eta bar, eta patroi jakin bati jarraituz, barruan argiaren interferentziaren ondorioz, irideszentzia berezi hori sortzen da. Pigmenturik ez dago, baina hor sortzen da hori interferentziaren, geometriaren ondorioz. Pigmentu batekin ezken nuke inoiz, halako kolore urdine edo kolore distiratsu hori lortuko. Kasu honetan ere, era honetako egiturak ere sortzen ditugu gaur egun laborategian, hemen esate baterako atomoen deposizioaren bidez, halako egitura eskata nanoegituratuak sortzen edo sortu dira, modu periodiko batean, morfo tximeleta urdinen kasuan, edo morfo tximeleta urdinean bezala, eta frogatu da, eskata horiek erabilgarriak direla,
nahi ditugun kolore distiratsuak sortzeko, autoetan adibidez, edo baita beste aplikazio askoatarako, eguzki zeluletan ere erabili daitezke halako egiturak, behin ikasita halako naturan dauden beste egitura batzuk nolakoak diren. Bueno, azkenean, bukatuko dugu honekin. Denbora aurrera doa. Orduan, gekoa, hau eskalatzailea onena, hau da muskerraren antzeko narrastia. Hemen ez zaitugu gekoak ez dut uste hemen dauden, hori leku beroetan egoten dira. Bueno, hau oso berezia da, gravitatea garaitzen dutelako. Hormetan gora, baita buruz bera ere. Berdin zaie zein azaletan, kristaletan ere itxasten dira arazorik gabe. Benetan gravitatearen aurka ibiltzen dira. Itxatzi eta askatu egiten dira arazorik gabe. Hormen pegamentu edo kolarik ez dago, edo ez da pegamentu edo kola kontua. Kasu honetan ere, gaurreko kasuetan bezala, horren nanoteknologia da. Naturak eskaintzen digun nanoteknologia. Hau ulertzeko berriro nanobetaurrekoa jarri behar ditugu, halako lehen azaldu dizkizudan gailuak erabili behar ditugu. Nanobetaurrekoekin behiratu ezkero, atza nanoegituratua dagoela ikusten dugu, eta hemen ere nanoegiturak eta hori oso bitxia da. Hemen atzak egitura laminarra dauka, lamina bakoitzak milioika hile berezi batzu ditu, zetaed, itzen zaie, zeta bakoitzak 1000 espatula ditu. Espatula hauek laberinto nanometrikoak dira nunbait, eta kusin hauen bitartez lortzen da azalarekin kontaktua asko handitzea. Eta hor kontaktua molekula gauzatzen da. Intermolekularra sartzen dira hor Van der Waals indarrak deitzen dira horiek, eta horrela, espatula hauek denak zabaldu ezkero, gekoak 150 kilo eutsi ahal izango lituzke buruz behera. Bueno, hau gekoa ere ulertzen dugu, lehen esan dizudan bezala, nanobetaurrekoak ditugulako, eta nanoteknologiari esker, egin ditzakegu edo eronetako egiturak laborategian sortzeko ahalmena lortzen ari gara. Hemen esaterako, hemen beste adibide bat, hemen kasu honetan karbono nanohodiak erabili dira, gekoarenak bezalako nanoegitura hauek sortzeko, hau ere horman gora arazorik gabe eskalatu ahal izateko. Eronetako gauzak ere egiten ari dira, naturari begiratu eta edo naturari kopiatuta nunbait. Bueno, bukatu dugu, uste dut bukatzeko ordua dela, bakarrik esango dizuet hitz bat etorkizunari buruz, zerbait esan behar nuen, ez dakit hori esatea errazaben, baina etorkizuna zein da, gauza hori esatea zaila da, baina gauza bat esan dezakegu nanoteknologia arlo guztietan dago, sektore guztietan dagoeneko, konturatu gabe ere bai, batzutan ez gara konturatzen, baina hor dago. Nanoteknologiari etekina atarako ez dion sektorerik ez dago, eta etorkizunari begira nik 3 arlo nagusia aipatuko nituzke, materialak, bai, noski, nanomedikuntza eta teknologia kuantikoak. Teknologia kuantikoak ere, lehen konputazio kuantikoa jarri dizuet, hori nanoteknologiarekin oso erlazionatuta dago. Hora, materialetan, gaur egun, bidimentsioko materialak eta material nanoegituratuak sortzeko eta funtzionalizatzeko daukagun ahalmenari esker, fabrikazio prozesuak izango dira, espero dugu izatea jasangarriagoak. Fabrikazio prozesu industrialetarako material hobeak izango ditugu, eta fabrikazio prozesu horiek jasangarriagoak izango dira. Horretik esaten dugu, beti esan dugu, nanoteknologia jasangarritasunaren gakoetako bat izango dela. Nanoteknologiari esker, gehiago lortuko dugu, gutxiago lentruke. Gaztelania esango nuke, más por menos, hori bere esaten dugu nanoteknologiari buruz. Gero, nanomedikuntzan ere asko aurreratu dugu. Hemen, orain artea pentsa ezinak, edo imaginatu ezinak izan diren aplikazioak izango ditu, medikuntza prebentzioan, medikuntza personalizatuan ezaterako, diagnostikoan, terapietan, hortxe dugu adibidez, orain indarra hartzen ari den gupotika garraio kontrolatua,
eta terapia genikoak ere bai. Guk ere, nanogune berriro, baditugu patenteak terapia genikoetan giltzarri izan daitezkenak eta ustiatzen ari gara ere bai, hor ere gauzak egiten ari gara. Eta azkenik, teknologia kuantikoak. Hemen bi gauza esango dizut. Fizika kuantikoaren lehen iraultza, 1940ko hamarkadan gauzatu zen transistorerekin. Horrekin hasi zen, gero lehen iraultza. Eta gero 1960ko hamarkadan laserrarekin ere bai. Horrek izan ziren aurratze garrantzitsuak. Gaur egun fizika kuantikoa non nahi erabiltzen ari gara. Baina orain, olatu berri bat dator, orain ere kuantika esaten da, oraingo kuantika oinarritzen da, orain arte ustiatu ez diren, esplotatu ez diren, propietate batean. Propietate ezaguna zen, batzuk ez zuten sinesten, Einsteinek esateko dago, gauza batzuk ez zituen sinesten, baina hor daude, betetzen ari dira, eta propietate horiek orain arte esplotatu ez direnak, orain esplotatuko dira teknologia kuantika berrietan. Hau izango da, gure olatu berri bat esan dizu delenago, horien ate berri bat zabaltzen ari da gure begien aurrean, eta hori izango da, bigarren, edo fizika kuantikoaren bigarren iraultza teknologiko. Horrek ez du esan nahi orain arte kuantika egon ez denik, baina izango da kuantika berri bat, nonbait, edo beste propietate batean oinarritutako kuantika. Hortze daude konputagailu kuantikoak, komunikazio kuantikoak, kriptografia kuantikoa, eta bar. Eta horretarako nanoteknologia behar dugu. Horretarako atomoen eta molekulen kontrola behar dugu. Nanoeskalako sistema fizikoen kontrola, fotoiak ere bai, elektroiak. Hori kontrolatu behar ditugu. Nanofabrikazioa, temperatura basuak, azaldu dira hemen, mikroskopia sofistikatuak, eta hori guzti hori daukagu gaur egun, teknologia kuantikoetarako behar dugun, guzti hori behar dugu gaur egun, nanoteknologiari esker, orain arte nanoteknologian ikasi dugunari esker, eta izan ditugun aurrerapenei esker. Bukatzeko, hau azkena da, Heinrich Rohren fizikako Nobel saridunaren esaldi batekin bukatuko dugu, eta esaldia da, nanoteknologiaren erronka, hau da txikiaren erronka handia, hori izan da titulo, ez da, nonbait azaldu behar zen, orduan, txikiaren erronka handia, hau da, nanoegitura jakin bat sortu ahal izatea, posizio jakin batean, eta helburu jakin batekin, guk nahi dugun erara, hori lortzen ari gara, hori beti jarri zen izan dut hori, baina lortzen ari gara, eta horren ondorioak arlo guztietan ikusiko ditugu. Eta horrekin, bukatzen dut. Eskerrik asko. Nik uste informazio asko, argia, eta politxa, nipin, asko disfrutatu dut, eta ziur nago, entzulegoak ere bai asko disfrutatu dela. Eskerrik asko. Eta orain zuen txanda da, galderak, mesedez? Pixka bat laguntzeko eta, Ni ere bat nator zurekin, eman duzun itzaldia, izan da, txarlotzeko, hau bete hortz usteko. Galdera bat edo bi, o denbora baldin badau, lehen aipatu elektroien izaerari buruz. Esan diguzu, uinak direla, edo partikulak direla. Eta uinak ikusi ditugu, gainera. Nire galdera, nola liteke hori? Nola liteke? Uinak dire, edo partikulak dire, masa badaukate. Orduan... Hori, ezin du hori ulertzea, gutia ulertzen dugu, ze guia ohituta gaudelako. Baina ulertzea zaila da, ulertzen dugu ohituta gaudelako, ulertzea zaila da gure eskalan halakorik ikusten ez delako. Orduan, hori da mekanika kuantikoa duela 100 urte garatu zenean, hori zen zen fizika kuantikoaren ezaugarrietako bat. Uin partikula bikoiztasuna. Hau da, izaki kuantikoak ez elektroia bakarrik danak, baina txikiak direnean agerian jartzen da propietate hori, eta handia direnean makroeskalan gaudenean ja propietate hori desagertzen da. Baina
hori zeda materiaren barne propietatea gure eskalan gauzatzen ez dena eta ikusten ez duguna, baina benetan, hau da, elektroia espada partikula eta ez da uina zer da. Hori da, lehen aipatu dizuedan eraztun horrekin gertatzen den bezala. Esan dizuet, eraztun honek, korronte elektrikoa neurtu aurretik, ez dauka ongi definituriko korronte elektrikoa. Neurketaren aurretik ez dauka ongi definituriko korronte elektrikoa. Elektroia neurtu aurretik, behatu aurretik, ez da hortik nunbait dagoen bolatxo bat. Esatu darako hidrogeno atomoa. Hidrogeno atomoak nukleo bat dauka protoia eta elektroi bat. Hidrogeno atomoaren elektroia ez da bueltaka ari den partikula bat. Da, ez dakigu, neurtu arte ez da ezer. Neurtzen dugunean, segun nola neurtzen dugun, segun neurketa nola egingo dugun, ikusiko dugu hor partikula bat dagoela eta ikusiko dugu uin propietate bat. Neurtu aurretik da izaki kuantiko bat, ez da partikula, ez da uina, eta neurtzen dugunean, batzutan partikula izaera erakusten digu, eta beste batzutan uin izaera erakusten digu. Elektroiak topo egiten baldin badute zafla batekin, orduan partikula izaera erakutsiko dute, zafla horretan hor topo egitearen ondorioak ikusiko ditugulako, eta interferentzi esperimentu bat egiten baldin badugu, urarekin egiten dugun bezala, ikusiko interferentziak, ikusiko ditu alako irudiak uinekin gertatzen den bezala. Segun nola egiten dugun neurketa, azaluko da izaera bat edo bestea. Neurtu horretik, elektroi bat, ez bata, ez bestea. Lenguan galditu zara, baina ala zera natura, naturalakoa da. Eta beste bat, azkena, nire aldetik edo, bueno, ikusiko. Bi behintzat bai, ez da? Miniaturizazioari buruz. Lehen esan duzu, txip batean, gero eta transistore gehiago eta komponente gehiago daula. Eta mugak egongo dira. Momentu batean, milioika eta milioika transistor hori azala baten oso txikia denez, efektu kuantikoak egongo die. Orduan hori izango lirateke mugak. Horretik, ezin dugu jarraitu. Intelektuek pentsatzen zuten muga hori 2018an gauzatuko zela, ze hor behar da fizika bat, transistore, zirkuitu integratuen funtzionamendurako, behar da fizika bat elektroi edo atomo asko behar dituena. Atomo asko, zenbait atomo batekin ez da lortzen fizika hori. Izan behar da beste fizika bat, beste paradigma bat. Baina orain erabiltzen ari garen teknologiarako behar ditugu hainbat atomo. Orain txikiena da 5 nanometrokoa, ez genuen pentsatzen 5 nanometrora jetziko ginenik. Baina 5 nanometrora heldu gara, eta 5 nanometroan zenbat atomo ditugu? Nanometro batean angstrom bi, nanometro batean izango ditugu 20 atomo, holan segidan, 5 nanometro oraindik segidan baditugu 100 atomo. 100 atomoekin oraindik moldatzen gara orain arteko teknologia egiten jarraitzeko. Baina horrek muga bat dauka zalantzarik gabe. Atomo batekin ez dugu ezin izango dugu erabili teknologia berbera. Eta 100 atomorekin moldatzen ari gara. 10 atomorekin moldatuko gara, baina segurazki ez. Mugan gaude, ja. Eta mugan gaudenez, ere pentsatzen genuen orain urte batzuk, baina noiz baita hiluko gara bai. Eta heltzear dago kontu garroaitik, jarraiti gure ekonomia honetan, dena gehiago, jarraitu nahi izan ezkero, paradigma berriak bilatu beharko ditugu. Paradigma berriak eta teknologia berriak, eta hortxe dago komputazio kuantikoa, eta komputazio kuantikoa gauzatzen denean, hau ja, molen legea bilatuko da, honelako izan beharrean bilatuko da, baina, ja beste modu batean kontatuko dugu, baina konputagailu kuantikoaren izango duen ahalmena, ja horrek asko eskalatuko da. Konputagailu kuantikoa ikusiko dugu, orain badaude, baina oraindik ez dira lehiakorrak esan dezagun. 10 urte barru lehiakorrak izango dira, segurazki ez. Baina 50 urte barru igual bai. Bueno, ez dakit, ikusiko dugu. Nire galdera konputazio kuantikoari buruz da. Esan daiteke galdera da, nire zalantza delako entzun dudanagatik eta aurretik ere entzundakoagatik,
Gaur egungo konputazioa digitala da, 0 eta 1etan oinarrituta. Esan daiteke konputazio kuantikoaren abantaila edo bere ahalmen handi hori modu ez jarraitu hori jarraituan bilakatzen duela, hau da, 0 eta 1 artean balio gehiago har daitezkela edo horrelako zerbait. Bada halako zerbait. Lehen esan dudana, hau da, neurtu aurretik, eraztuna, egoera kuantiko batean dago, egoera hori up-down hoien kombinazioa da. Eta hor, hainbat kombinazio ezberdin ditugu. Eta hainbat kombinazio ezberdin ditugunez, hortxe sortzen dira aukera guztiak. Hori da. Hori da konputazio kuantikoaren oinarria. Gero, neurtzean, bietako datarako da, baina bitartean hainbat aukera ezberdin ditugu kombinazio asko izan ditzakegulako. Bueno, izatez infinitu kombinazio, prinsipioz, ezta? Bat eta bi hori kombinazio. Bat gehi 0, bat 0,9 gehi 0,1, eta bar, ezta? Bale, eskerrik asko. Beste galderarik? Bai. Esker mila presentazioaren gatik, atentzio handiz jarraitu dut eta oso interesgarria iruditu zait. Nik jakin nahi nuke batez ere eman dituzun adibideak, natura mundutik datozen adibideak oso interesgarriak iruditu zaizkit. Badirudi oraindik ere gauza asko naturatik hartzen ditugula edo kopiatzen ditugula. Grafenoaren adibidea berare, ez da, horixe da. Nik galdetu nahi nizuna da, ea teknologia hauen aurrerakuntzarekin, zuk noski, nik abantaila modura ikusi nahi nuke baita, ez da. Baina iruditzeza ja eskala oso txikia hauetan mugitzen garenean, biziarekin, bizitzarekin, prozesu biologikoekin, talka egin dezakeela. Pentsatzen dut urte askotan gertatu da lau teknologiarekin, ez da, kontaminazioarekin edo beste gauza askorekin. Baina zuk badezu beldurren bat, arriskuren bat ikusten diozu teknologiaren garapenari, etengabeko garapenari? Etengabekoa, garapena, mundu berri batean sartzen ari gara, bai? Nik uste izaldi dut, ez da, ala? Ez da. Zer izan da? Bai. Bueno, orduan, nune gara, bai, mundu berri batean sartzen ari gara, hau ez da etengabeko miniaturizazioa da, ez da hemen atomoetan gaude, atomoetatik bera eskara joango, badaude beste gauza batzuk hortik nukleoan eta bar, baina hemen gauza betarako atomotik bera ez da joango, orduan hori ez da izango etengabeko, hor, ja, heldu gara maila batera, atomoen eta molekulen mailara, edo eskalara, eta hor, maila horretan gauzak egin ditzakegulako, hainbat aukera sortzen dira gure aurrean. Orain, horri beldurra diogu, bueno, bai euki behar nunbait, ez ezaguna da. Mundu berri bat da, hortik etorriko dira gauza onak, nik gauza onak azpimarratu nahi izaten ditut, ez da? Hortik, lehen esan dudan bezala, jasangarritasuna, eta bar, gauza hauek, nik uste dut, orain ditugun erronka asko, bide horretatik, edo erronka askori bide horretatik aurre egin ahal izango diegula. Energiaren kontua eta lehen esan duen jasangarritasuna, klimaldaketa, eta bar, teknologia hauetaz baliaturik non atomoen mailan, oinarrizko elementuen mailan gauden, hori aurre egin ahal izango diegu. Bildurra, bai, badago espazio handi bat ere bai, neurtu behar ditugun gauzetarako. Eta gainera kontuan harturik, zukera aipatu duzu biokontu hori, bai, maila honetan, aipatu dut behin baino gehiagotan, ez da, maila honetan ditugu sistema
biologiko oinarrizkoenak. Hortze dukagu ADN, hortze dukagu hor, eta horre manipulazioa erabiltzen ari gara. Manipulazio hori egin alizatea arriskutsu izan daiteke, bai. Bildurra, bai. Baina aurrera egin behar dugu, bai. Eta, neurriak hartu behar dira noski, gauza asko egiten ari da horretan. Neurriak hartu behar dira, horri esaten zaio responsible nanotechnology, nanoteknologia responsable, ez bakarrik toxidade kontuaren gatik. Hor, egon daitezkeen hainbat ondorioen gatik. Toxidadean kontua gauza bata, eta hor ere kontuan hartzen ari da, eta lan asko egiten ari da horretan, baina hori baino gehiago da. Hor mundu bat dago. Hor lanean, ari dira, ez da hor azuta dago gauza bat. Kaixo, txaleon. A ber, kaleratxo bat pixkat, beste gabe harritu indit, grafenotaz komentatu dezunen, pixkat afirmazio rotundoa egin dezunen, hau baino ezer finegoik edo ez da existitzen. Eta galdera pixkat horti dijo, ez? Baldau inungo teoriarik edo zerbait, bai, azkenen jungea txikira, eta iritxigia ez, atomok, badauzke bere, bai, nukleon protoiak, elektroiak, neutroiak, hoi baino txikigora edo horren teoriaik, predikzioik ezer badau maien gainen, teoria bai, hau da, gero hor baditugu, hor gaunekun energia altuko fizikaren kontua, ez da hor, baditugu, nuklearen barruan baditugu beste partikula batzu, kuarkak, eta hor baditugu elektroiak, eta hor dago fizika asko, baina adreiluak atomoak dira. Atomoekin gauzak egin ditzakegu, atomoaren azpitik nukleoekin egonkortasunik ez dago. Adreiluak egonkortasunarekin gauzak egin ahal izateko, adreiluak atomoak dira. Hortik azpitik asko dakigu, asko ikasten ari gara, beste gauza batzuetarako, baina materiaren kontuetarako eta biokontuetarakon, hortik bera ez dago ezer. Biziaren lehen esan duzue, ez dago ezer, hori ezin dut esan. Aztertzen ari garen konturako. Biziaren garapena atomoetan oinarritzen da. Hortik bera dagoena garrantzitsua da beste helburuetarako eta unibertsoa ezagutzeko eta unibertsoaren jatorria eta nola osatu ziren atomoak eta erabili daitezke neutrinoak hau eta beste egiteko, baina ez dugu izango inoiz neutrinoen zafla bat. Inoiz ez. Ez dakit, nik esango nuke ez dugula inoiz ukiko neutrinoen geruza bat, ez. Edo kuarken geruza bat. Ez dakit, igual bai ez da penoso, baina modu egonkorrean, ez da? Modu egonkorrean, atomoak. Esaz nezakez, zeren gaur bertan bukatu da zientzia teknologia fakultatean, azkene fisika nuklearrari eta astrofizikari buruzko kongresu bat izan da, eta gainaz 200 pertsona egon dira, eta inork ez du hitz egin horri buruz. Berak esan du buruz, baina inork ez, eta hori da gaur momentu honetan dagoena. Muga atomoan, gauza hauetarako, gauzak egiteko, materialak egiteko, muga atomoetan dago. Nire ustez, edo nik esango nuke, ala dela bai. Beste galderaren bat? Mila esker itzaldiagatik. Argi dago, materiak propiedade diferente dazkuela maila klasikoan, eta maila kuantikoan, eta zer gertatzen da bien arteko mugan, nun partikula bat txikiegia da guztiz klasikoa izateko, eta ondiegia guztiz kuantikoa izateko. Dana jarraitua, ez da. Hemen ez da onaino hau eta beste hau, ez da. Dana jarraitua, baina muga nanoteknologiari dagokionez eta behite egiten dugun baieztapenari dagokionez hau hemen propietateak ezberdina dela, muga dago gutxi gora bera 100 nanometrotan. 100 nanometrotik bera gauza berriak gertatzen dira. 100 nanometrotik gora
Ba ez, mikromailan ez da gauza berririk, ez dago zientzia berria, esan dezagun, ez daude propietate berrian. Orduan, gutxi gorera, 100 nanometrotan, orain, muga zehatzik ez dago ez. Muga zehatzik ez dago da, bai, hori materialaren arabera, eta bar, ez da, hori beti gauza jarraitua izango da. Beste galderarik? Lehen ikusi dugu atomo nola muitu indaitezkela, eta kuriosia dugu eta ber nola itea noi. Imanakin bezala indar bat inez edo nola gertatzea hoi? Esango dizut, ez imanik ez dago hemen, hori makroskopikoa da. Hau egiten da indar atomikoen bitartez. Hor badago, hor sortzen dira indar atomikoak, eta lehen aipatu ditute Van der Waals indarrak ere bai, horrek dira molekulen artekoak. Orduan hor sortzen da, distantziaren arabera, oreka bat, mendana da oreka. Orduan, oreka bat sortzen da, hor dauden halako distantzia txikietan, hemen ari gara izaten, hemen aipatu dizudan makil horretan, distantzia izan daiteke 0,1 nanometro, atomo baten neurria, izan daiteke distantzia. Eta orduan, distantzia horietan badaude indar erakarleak eta badaude indar alderatzaileak. Eta orduan, hor lortzen da oreka bat nahi erara indar erakarleen eta alderatzaileen artean, eta horrekin jokatuz, egin daiteke, atomoa hartu, pintza batekin hartuko bagenu bezala, hauekin jokatuz, eraman beste batera, eta hor, berriro, oreka horrekin lehokatuz, pintza askatu, eta berriro atomoa utzi hor. Ordan, hor dira, indar atomikoen kontua, hor laiten da. Hartu, eraman, eta utzi. Eta hori gaur egun oso ohikoa da. Hori guk nanogunen hori egiten dugu, nik ez? Hori Nacho Pascualek egiten du, bere tunel mikroskopioarekin arazorik gabe, denbora guztian gaur egun bai. Beste galderarik? Bueno, ez baldin badago beste galderarik, nik uste dut txalotu egin behar dugula, zeren arrakasta ikaragra. Nik uste dut urte honetako zikloa borobiltzeko, azkeneko izaldia zoragarria izan dela, baina horratzean ibildi diren antolatzaileak horrek ikaragarrizko lan egin dute. Eta nik uste dut txalo bero bat merezi dutela lemniskatako justuki guztioko txalo egin dut.